Alexamit! Zan zazinu arraroa, porque azkenengo bosti urtetan ez gara igo inora, bai inauguratu tortxikiak amadablan, pumori bezala, ze? Eta harrapatu gaitu, ez ustekabean bezala, ez? Tontorra zapaldu dugula, hain askar bezala eta dinoz usta, eta orain zer, eta sensazio bat arraroa bezala, ez? Utza egongo bazina bezala, eta ni neu, ez to gure hau, ez to gure inoren epizentroa izan nahi, eta neure burua ikusten dut berri zen, ez amagaunen antze, bertako herritarrakin eta hori izan gure plana, eta, bueno, etzo metek hiru egunetara gorantzagoaz berriz ere, ordu nahiko nahastua bezala. Berezitasun bakarra zen, aurten jarrita deko gula, oraindik ere, berago, hau da, laku baten ondoan, 2700 metrotara, bekanpaleku bat, bekanpaleku horretara, heldu ginen abenduaren 23an, eta abenduaren 25ean iaz ezarretako bekanpalekura. Ustot asmatu dugula horrekin, eta heldu ginenean abenduaren 25ak goiko kanpalekura, ez? Igez egon ginenean palakin eta palakin eta beste edurtzarekin, ikusi gendun beste behin ere naturaren indarra, ez? Lur jauzi hori urrikoa, eta ustra, dana lerre egin da. Dana kampin, dendaz beteta, ondino lurpean, egun da piku butano botilla hortik botata, zaborraz beteta, eta ikusi egu, ostra, horre adierazgarri duzku ez, eta esan gendu, bueno, ustu bat guaz matu dugula, porque beste elurrak eta azten direnean, baiara honetan nahiko eseagoa dala, beste Nepaleko zonalde batzukaz alderatuz gero, ordun horregatik ezagarri gendun beko kanpaleku hori eta goikoa, ez? Lurtza palatoz, hanka egiten dozu eta listo. Zazpietan urten ginen, hiru ordu pasata beste behin ere kriston zamakin eraman da aldean lehenengo kanpalekuan ginen, lehenengo kanpalekutik bigarren ere ikusi nion Simoneri atzeratuten hasi zala, eta bueno, kriston estomaguko minakin, tripako minakin, eta bar, eta bigarren kanpaldekutik 150 metro da ginela, ordutxo batera gitxo gora bera, hor Simonek, ales, ales, ez dut ikusten eure burue, hor zalantza momentue, eta venga Simone, venga, guazen, bertan gagoz, animatzen, eta ez oztu mitu guzuekin gora banua, atzeratuko zaituztet, eta indarragaz nago bekanpalekura jaizteko. Hor kristo detaile ukizun, porque nik hortik esaten dut zuten bezala ze argita horri naturaltasun guztiagaz eta humiltasun guztiagaz nik hortik nintzen jaitziko bakarrik. Zergatik arriskuagatik, ze nolako terrenutik zijoan eta berari esker zorrotzegu tontorra. Mendie aurreko urteak azalderatuz ez da uki elur askorik, baina bai leie izotzazko oso oso tekniko aurkitu dugu mendie. Mendien arriskatu dugu asko. Nangapar bat baino gehiago baldintzak nangapar batekin alderatuz askoz be gogorragoak, temperatura askoz behotzagoa izan da, eta haize bufadak laugarren kanpamendutik tontorreraino hain zuzen ere izan dire konstanteak 40-50 kilometroko haize bufadakin beti mendebaldetik, eta hotzez akatzeko gertu egon gara benetan. Azoka metro bat jarri gabe hirugarrenetik gora ez dugu jarri sokarik, ez? Baina gustora, gero oxigenoaren inguruen unai arazo askokin oxigeno artifiziala erabili dute, baina ez demora guztian, ez? Nik ez dut horrekin ezer gura ezan, baina oxigenoarekin zein oxigenorik gabe nitzako balentria handiko igoera bat, eta gustora egindako lanagaz, ez? Gustora, ez?